Hementxe ikusten duzu estipotea daukat nik eskuan, baita Erlantz Olabarriak ere bai, estia ze goxoa den etxean edukitzen dugu, askotan dastatzen dugu, baina estipote honen atzean zenbat lan dagoen erleak, erlesainak ikaragarrizko lana dago, eta guzti hori ezagutzera gerturatu gara ona Gomiztegi ondora Erlantz Olabarria erlesainaren eskutik. Erlantz, hementxe atzean daukagu, zure erleak, zure familiak, hementxe lanean zabiltza, erlesaina zara, zergatik jarri zenuen prozesu abian eta urteko sasoi honetan zuentzako lan sasoi handia da, imaginatzen dut, pentsatu nahi dute behintzat, zer da zein puntutan harrapatzen zaitugu? Baitzu, ontxe bergatik etorri berri naiz Oñati aldera, babes bila etorri naiz, listorra behaldian oso fuerte dago, eta orduan Gomiztegik emoten doztana da alde batetik erli lasaitasuna, bai. Berganalako banitxun barruan egon gozian, etzian mobiduko goziak, higiene faltia, dana komplikoko jaten, orduan zeitzen duten, etortzen naiz babes bila ona Oñatiko Gomiztegi inguruetara. Eta batez bai, eskerrak emon Gomiztegiko lantaldiai, ona lagatzen etortzea. Aipatu duzu babes bila etorri zarela, izan ere erleentzako, erleen zaintzarako, usta hori gero jaso ahal izateko, baldintza batzuk bete behar izango direla, ez? Temperatura aldetik ingurua naturarekiko zer da kontuan eduki behar dena, zer da garrantzitsua? Batez be, niri oin momentuan interesatze jatena 700 metrotatik gora igotzia listorra ziarra ekiditeko, bai? Batez be hori da. Gero posible dala txillarra, mielatua lortzea oso ondo etorriko jau, baina batez be erlien biziraupena aseguratzea da. Bertan gaur ere eguzkia daukagu, uda sasoi honetan beroak gogor jo du gurean, deno gaude astoratuta eta pentsatu nahi dut edo, imaginatzen dut, erleak ere astoratuta dabiltzala eta baita zuen lana ere bai. Bai, ez da erreza temperatura honetan erliekin lan itxiago azkenean babestuta gare, jantzi traje senduekin, guantiekin, botekin, eta bai, fizikamente oso exigentia da. Gero lanakin bitxuzu, aldo zunean, ez? Trasumantzia adibidez, eguna argitxu aurretik. Ja, komplikau itxajatzu gauzak, bai. Bueno, aipatu dugu, ez? Temperatura hortxe jakina da, edo, bueno, esaten dute behintzat, erleak beraien etxe horretan 35-36 gradu artean izaten dutela, bero honekin temperaturak horre gora egiten duela, erleak freskatze aldera egiten dutela, eta hori, eta inguruan landareetatik jaso behar duten nektar hori, landareak horren ziku egonda, badela ondorio bat, adibidez, urten ez diusta txikiagoa izateko. Horrela da ez zein da prozesua? Bai, behitxu suertez, aurtengo udaberrixa oso ondo junda. Hor ikusten duzuen alkazia etaratzeko aukeria eduki du, 2017 lortu barik egonga. Eta aurten kondizioak bete dira, udaberrixan lehenengo eurixein zozkun, gero sasoi hona etorri zen eguraldi honekin, baina gero derrepente eguraldixa hotzakin, pum, moztuin jaun. Baina, bueno, kapazak izan ginen, bintzat ustatxo bat lortzen. Gero bigarren loraldixa mialoria ginuan, eta, bueno, nahiko ondo, oin. Trasumantzian parte bada, ona etorri, beste lora batzun bila, ze beheko kotetan lorak bukatu itxen dira, bai? Doiazte oin, igotzen lora, poliki-poliki orduan. Zeitzen du, babes bila, baina batez be, listorra babes aurre itxeko. Badakit Erlantz gainera lanketa txikin bat edo zerbait egin duzu ez zuek ez, freskotasun hori bilatzeko edo behintzat erlei laguntzeko lan horretan, ezta? Bai, azkenean guk ura emote jau, ura gatzakin emote jau, eren temperaturak eta behintzat kontrolauak izan ditxezen da gutxi hau sufritzeko alik eta gertuen, eta behintzat beti rebizauaz ez deixela temperatura oso altuak euki, bai. Aipatu dugu, asiatikoa, listorra, hori da zuentzako puñeteroa esango duguna dena, bertara gerturatu garenean ere bakarren bat ikusi dugu guk hemen gertu, zer nolako egoera dago? Oso horra da erlesainoen aldetik, ez? Behian geratu diana, tristemente, jentia ezin da belako, medizuik ez daukalako, lehikuik ez daukalako, mila motibo denporeik ez daukalako, urtengo urtia gogor jungo jakue. Eta penia moten da, bentzutia jentiak lagain bia da bela, ez? Nik usten dut bate partu hartu beharko litzakela eta behintzat lagundu bizi irauten, ez? Nik ez dut esaten beste zebe, baina behintzat bizi irauteko hortan laguntza bai.
minimokua behintzat. Zer da, esan dugu deno, dakigu listorra asiatikoa, asiatiarra, kaltegarria dela, ez duela onik egiten, zer da egiten duena, hau da, zuen lanean, zer da kontrara egiten duena? Guri adibidez oin etortzen jau listorrak, atake oso fuertea denean erlia ez da irtetzen. Higiene aldetik, geizki ibiltzen dira, higiene aldetik kanpora irten biharra badauke. Orduan, dana komplikatzen jaku, geratu itzen dira barruan, ez dabe urik ekartzen, ez dabe nektarri batzen, goziak hasten dira, higiene faltia, kolapso badauko, eta aparte barroa bat dela kaparran antzerako gaitz batera daukenak, baina bisa juntatzen jaunean, bukatu aldozu inugorle barik, orduan, oso tristia, bai. Hementxe erleak baditugu alboan, izan ere gertu gaude, hementxe atzean daudelako erleak, Erlantz kontatu iguzu, familiak antolatzen dituzue, zenbat familia dituzu, zenbat erle gutxi gora badituzu, hemen atzean nola daukazuzuke antolatuta, heldu gara eta berehala ikusi duzu eta esan duzuen, ari dira gora, brillo horrekin, besteakin, dena kontrolpean daukuzu, lehenengo begiradara. Bueno, guk azkenian saiatzen gazena da, visualmente ze esaten dozkun, ez? Erake, ikustiakin ja ikusitzen dozu, obserbatzia erlietan oso importantia da. Zeitzen da ben, segaitxik nora, eguraldiza, dana kontzeptu horren danen pelota bat itzen dozu, eta bueno, kombinazioa da gutxi gora berakoa irakurketa bat itzen dugu, ez? Naturan irakurketa bat. Hemen atzean aipatu ditugu familiak, ez da, niretzako hori ez jakina izan da, familietan antolatzen direla, familia horiek nola osatzen dira, zen badituzu, gutxi gora bera, zein puntutan daude, aipatu diguzu, lehen ere hitz egiten egon garelako aurretik, familia horiek ikusten baldin baduzu, ez? Esan dezagun atzean dauden kutxa horietan, gehiegi baldin badaude erli gehiegi, jasotzen duzuela horrelako abisu edo banatzen dituzuela. Hori da, azkenean gu dauzku, esan daigun, 20 familia handi, bai? 20 familia horret dauke leku bat. Leku horretatik hasten danean nektar sarrera asko dagoelako ero, erreginak hasten dago, langile gehiago sortzen zerretarako nektar hori bartu ahal izateko, baina kolapso bat sortu ahal da. Orduan, kolapso hori dagonean, esaten dago, ostras, nik hemen langile gehiagi, jente gehiagi daukat, testi gehiagi, hemen antolatu beharra dago. Orduan, zeitzen dago, esaten dago, bueno, sortukot erregin berrixak, nun familia berri bat sortuko da ben. Familia berri horrek, alde ingo dago etxe honetatik, eta beste bat geratuko da bertan. Orduan, hola funtzionatzen da. Deno ondo antolatuta, hortxe lehenengo begiradara Erlantz, puntu honetan, zein da daukazun lana hemen? Hoi momentuan, urrengo urtera begira familia berrixak eratzea, bai? Falta jate rebisatzea lekua bia da ben, bai? Eta leku horren partez, kapazadian, sortzeko familia berri horrek. Ze egoera danak ez dira berdinak. Behealdian adibidez, erregina arrautzak ipintzia errutia hilagadotza. Orduan, arrautza berri horrek ez baldin badauku, ez dira kapazak erregin berrisa sortzeko. Orduan, irakurketa bat inbia da erle kajan, zela dagoen, ze eskatzen dozkun, eta horren arabera momentukoan izaten da. Hemen imprebisto asko sortzen jaguri. Ikusten dugu, ez, naturarekin lotura zuzena dauka, lehenengo sektorearekin ere bai zein garrantzitsua den, zein lan dagoen bertan, pasioa behar da bai edo bai, erlezaina izateko. Bai, hori seguru. Bestela pazientzia gazta dutxe jatzu. Ez dakizu aktuatzen egunean inzertidunbre bat daukuzu, gero erakunde aldetik eta laguntza nahiko gutxi dauzko. Eta gu azkenean hobi bada, baina hobi bat laguntzen gabezena. Natura oso ondo etortzen jako gure lana. Orduan, konstiente izatea, zelako lanak itzen ditugun importantea da. Eta hobia aipatu duzu, pasioa aipatu duzu, zuretzako erleak dira pasio eta guretzako eta ikusentzulentzako pasio ondiena, hementxe pote barruan dagoena. Hemendik aurrera nik seguru nago gehiago baloratuko dugula, barruan dagoen estia eta zutaz gogoratuko garela erleak inguruan ditugunean. Eskerrik asko, eta sorte hon, erleen ibilbidean. Eskerrik asko da nahetxe.